Zorioz, 3. postuan Nafarroa klasiko honetan, eta gainera lehenengo euskalduna izan zera, nola junda eguna zuretzat? Oso ondo, lehenengo kilometrotan eskabetxina montatu dugu Euskadiko Euskadiko selekzioarekin, eta 6 joan gara, gero poco a poco jendea reventatu du, eta esperinan inigo lanzatu dit, eta 3. lortu dut. Azkeneko kilometrotara arte, diferentziak oso estuak ziren, oso laburrak, beraz uste genuen tropela kontrolpean zuela, baina hor zuek aguantatu bezue, eta azkenean diferentziek gora egin dute. Bai, pulso bat izan dugu, baina eta pelotoia ezin du, harrapatu. Eta azkeneko kilometrotan egia da bi frantsesak, Diego eta Dario joan direla, ez dugu Euskadiko selekzioa lan handia egiten ikusi, zein zan estrategia gehien bat 3. posturako lehiatzea? Ba, joan dira momentu gogorrean eta ezin dugu harrapatu. Zorionak. Eskerrik asko.